Laietan arrakala beldurrak hau zabala babesa ta zaintza profesionala egia onartu ala Aur baten begirada gazte baten besarkada Min eta bizimin, min biziaren bikriskiti Zu ausardia, eredua bizipoza Gu familia, maitasuna eta bihotza Aurten bizipozaren jaia Bergaran ospatu da eta lehen aipatu dezan bezala oso pozik gaude. Elkarlan bat izan dalako eta izaten ari dalako ere oso polita, oso aberatsa. Eta bizipozako 35 elkarte hauetako bat danka-danka da. Eta danka-dankak erakutsi zuen horrelako prestutasuna, gogoa, antolaketa lanetan aritzeko eta Bergarakoak dianez Bergaran egiteko jai hau. Orduan, elkarlana nagusitu da, hori danka-danka, udala, Bergarako udala, jardun eta bizipozaren arteko horrelako elkarlan polit bat. Aur baten begirada, gazte baten besarkada Min eta bizimin, min biziaren bikriskitin 2000 urtean, gure alaba txikienari, iratiri, diagnostikatu zioten minbizi bat. Eta, udara zan, eta ospitalian egon ginen den bitartean, Baskaria ekartze zuzkuen, batez beneri, zaintzaileari, egunero. Nik eskatu gabe. Da orduan galdetu neban, eta enfermera batek esan zidan, horren atzetik zegoela elkarte bat, sortu berri azana, eta irailean nerekin jarriko ziela kontaktuan. Ze momentu horretan etzegoan inorran. Orduan, irailetik aurrera, hasi ginen nerekin harremanetan, eta, oso babesa handixa eskaini zuzkuen. Maitasuna eta bihotza Badaukate asko eskertzeko gehituri, duela urte askotatik ari dialako ez bakarrik lesbianak, gay eta bisexualen aldeko borrokan, berez transexualon bisibilizazioan edo ibili dialako laguntzen, pixkat kolaboratzen, egoakekin ere kolaboratu dute sinema arluan, baita naizeneko gurasoei eta bultzadatxo hori ematen, aukera ematen, lokal bat izateko, elkartzeko eta haien bilerak eta antolatzeko beste ekitaldi batzuetan ere beti egon dielako horrez, guri bultzada ematen. Dankan itxen daulan, Euskaldun eta Senegaldarren arteko kulturartekotasuna eta lankidetza hori bultzatzeko. Eta orduan, jaso ginuanean bizipozatik familia honen parte izateko gonbidapena, ikusi ginuan elkarte desberdinen edo bizipoza beran helburu eta baloreekin bat itxen ginuala, ez? Orduan ez ginuan zalantzarik izan gehitzeko, eta azkenean guztion artean indartsuagoa ga, urruina hueltzen ga, gehiago zabaldu geinke, eta guretzak ez duen aukeria izan da.